Baikoko pilotariek amagie egun greba egingo ditugu urrian zehar. Aldarrek nagusiak, gutxineko lan balditzak, errespetua eta gardentasuna. Groa egunak onaka hauek izango dira. Urriak bederatzi amar amaika amabi, amazi amazazpi amazortzi meretzi, ogeteiru, ogeta iru, ogeta lau, ogeta bost eta ogeta Bost dira gure aldarrek nagusiak. Ezkiroz, Bitor, Lazo eta Maizkorna pilotarien kontratuen berritzen inguruko negoziaketak berrartu eta fede honez eta mehatxu gabe aurrera eramatea. Gutxieneko lan baldintzak arautu dituen enpresa hitzarmen bat lortzea. Gaur egun enpresa indarrean dagoen barne araubidea bertan bera ustea eta pilotarekiko gardentasun ekonomikoa. Gaur egun baiko kirolak enpresak errespetuz eta duintasunez tratatzen ez gaituela salatu nahi dugu. Badakigu greba dealdiak bazterrak nahaztuko dituela, egun zaila gula eta ez dela biderik errezena baina zoritxarrez enpresak bide hau hartzera behartu gaitu. Geratzen zegun azken aukera bakarra baita. Urrian zehar frontoitan pilota partidotan gozatu ahal izatea edo ez, enpresaren borondateak baldintzatuko du. Gu negoziatzeteko pres gaude, gure borondatea mai gainean dago, lehen egunetik, baina orain enpresari dagokio pausoak ematera. Eri prinsipioz, astele esteko batzarrik. Hori argi nahi dugu. Guri, bo, gut, pelotari bateri, Jose Ramon Garaik, deitu dutzen esan ez, ba, gure burofax bat jaso bala, eta ba, berakin batzar bat nahi gendule. Eta urrengo aster, asterako deitzen ebala batzarra. Eta astelenien batzar horretan hitz egin genduzan puntuek jasoko genduzela. Baina guk, gaur egun, momentu honetan, guk ez batzar horren ez egun, ez ordu, ez legurik. Gure asmoa izan dela beti, eh, enpresarekin batzarrak izatea, kolektiboki ez da gaurko kontua, ekainetik. Eta azkenaldian baita, bi burofax jaso zituen enpresak gure izenean. Eta oraindik ez dugu erantzunik jaso, bilera bat konkretatuz, eguna eta barra.